Buktegiko podcastak. Ongi etorri Xerezaderen Artxiboa literatur podcastera. Podcast hau egiten dugu Jasone Larrinagak eta Ana Moralesek Bilbo Hiria Irratiko estudioan. Guk bezala, zuk ere uste baduzu munduan gauza gutxi direla, hain atseginak nola ipuin on bat patxada zentzutea, gera zaitez gurekin. Eta prestatu munduko kontakizunik bikainenak euskaraz entzuteko. Gaur, Xerezaderen Artxiboan, Lehen maitasuna. Egilea, Vladimir Nabokov. Itzultzailea eta sarreraren egilea, Jasone Larrinaga. Ahotsa, Ana Morales. Vladimir Vladimirovich Nabokov, Errusian jaio zen, eta gero Amerikako Estatu Batuetako nazionalitatea hartu zuen. Eleberriak eta ipuinak idatzi zituen, eta irakaslea izan zen. 1889an jaio zen San Petersburgon, noblesia txikiko familia aberats batean. Etxean, errusiera, ingelesa eta frantsesa hitz egiten zuten, eta Nabokov hirueleduna izan zen txiki-txikitatik. 1919an, familiak alde egin behar izan zuen boltxebismoaren beldur, eta Nabokov Cambridgeko unibertsitatera joan zen, Ingalaterran. Zoologian eta hizkuntza eslaviko eta romantzeetan lizentziatu zen. Urte batzuk Alemanian egin ondoren, 1940an, Estatu Batuetara joan zen emaztearekin. Bere lehen nobelak errusieraz idatzi zituen, baina gaur egun, ingelesezko estilistarik garrantzitsuenetako bat da kritikarientzat. Bere lanak gaitzesten dituztenek ordea, esteta hutsa dela diote, eta hizkerari gehiagizko arreta ematen diola, pertsonaien nortasuna garatu beharrean. Gaur irakurriko dugun narrazioa, Lehen maitasuna, New Yorker aldizkarian argitaratu zen 1948an. Gero, Nabokov's Douzen bilduman agertu zen 1958an. Istorio hau, Colette izenburuarekin, idazlearen memoria liburuaren 7. kapituloa ere bada, idazketako aldaketa batzuekin. Nabokoven familiak uda batzuk igaro zituen Miarritzen, eta uda hoietako baten gomutak kontatzen ditu egileak hemen. Treneko bidaia, hondartza eta Colette neskatila, bere lehen maitasuna. Aipagarriak dira deskribapen zehatzak, arlo zientifikoetako terminoen erabilera, eta euskararen inguruan erakusten duen jakingura. Euskal hiztun batek, miserikoletea hitza erakusten dio, eta betirako gogoratzen du. Entzun dezagun ba, zelan deskribatzen gaituen atzerritar batek. Lehen maitasuna, Vladimir Nabokov. Itzultzailea, Jasone Larrinaga. The New Yorker, 1948ko, uztailak 31. Bat. Mende honetako lehen urteetan, Nevski etorbideko bidaia agentzia batek ikusgai zeukan 80 zentimetroko eta gaztaina koloreko nazioarteko ohe bagoi baten maketa. Sinesgarritasun delikatu hark
Erabat barregarri uzten zuen nire tren mekanikoaren latorri pintatua. Tamalez, ez zegoen salgai. Antzeman zitezkeen barruko tapizatu urdina, konpartimentuetako hormetako larru bozelduaren estaldura, panel finak eta bertan txertatutako izpiluak, tulipadun irakurketa lanparak eta beste xehetasun ernegagarri batzuk. Txandakatuta zeuden leiho zabalak eta estuak, sinpleak edo geminatuak, eta azken horietako batzuk beira esmerilatu egindakoak ziren. Konpartimentu bakan batzuetan, oheak eginda zeuden. Garai hartako Nord Express handi eta sofistikatuak, etzen gauza bera izan lehen mundu gerraren ondoren, mota horretako nazioarteko bagoiekin soilik eta astean bitan bakarrik funtzionatuz, Parisekin lotzen zuen San Petersburgo. Esango nukeen, zuzenean Parisekin, bidaiariak espalira derrigortuta egon, tren batetik, itxuraz baino, antzekoa etzen beste batera aldatzera, Errusia eta Alemaniaren arteko mugan, Viesvolova, Aitkunen, non Errusiako errailarte zabaletan agia, 1,53 zentimetrokoa, Europako 1,53 zentimetroko estandar bihurtzen zen, eta ikatzak urki egurraren lekua hartzen zuen. Nire gogoaren azken sokondoan, Parisera horrela egindako 5 bidaia gutxienez, uste dut, taxutu ditzaket. Azken helmuga, Côte d'Azur edo Miarritze zirelarik. 1909an, orain aukeratu dudan urtean, nire arrebatxo biak etxean geratu ziren umezainekin eta izekoekin. Aita, eskularruak eta bidaia txapela soinean, liburu bat irakurtzen zegoen, gure irakaslearekin partekatzen zuen konpartimentuan eserita. Komun batek banatzen gintuen anaia eta bi okaien gandik. Ama eta beren eskamea, gure ondoko konpartimentuan zeuden. Gure taldeko banangoak, Osip, aitaren gelasainak, ez ezagun batekin partekatzen zuen gela. 10 urte geroago, sasijakintzu boltxebikeek Osip fusilatuko zuten, gure bizikletak beretzat gorde zituelako, nazioari eman beharrean. Urte hartako apirilean, Pieri iparpolora heldu zen. Maiatzean, Xaliepinek Parisen kantatu zuen. Ekainean, Zeppelin berri eta hobeen zurrumurruengatik kezkatuta, Estatu Batuetako Gerra Departamentua aireko itsasarmada bat sortzeko planei buruz mintzatu zitzaien kazetariei. Uztailean, Blegiotek kaletik Doverrera egin zuen egan, itzulipurdi txiki gehigarri batekin, orientazioa galdu zuenean. Abuztuaren amaiera zen orain. Errusiako ipar-mendebaldeko izeiak eta zingirak arrapaladan igaro ziren, eta biharamunean Alemaniako pinudiei eta txilardiei egin zieten lekua. Maito lezgarri batean, ama eta biok Durazkie izeneko karta jokuan genbiltzan. Oraindik egun argia bazen ere, leihoan islatzen ziren gure kartak, edalontzi bat eta beste plano batean, maleta baten morroiloak. Basoak eta zelaiak zeharkatuz, eta ustekabeko troketan, eta ziztu bizian pasatzen ziren etxetxoen artetik, apustu zale amorratu haiek jokoan jarraitzen zuten etengabe, postura txinpartatzuak etengabe eginez. Nie budjetlie, to virustal. Nahikoa izan duzu, ez zaude nekatuta? Galdetu zidan amak. Eta gero, pentsamenduetan galdu zen kartak astiro nahazten zituen bitartean. Konpartimentuko atea zabalik zegoen, eta korridoreko leihoa ikus nezakeen. Non kableak, 6 kable beltz eta estu,
eginalak egiten ari ziren gorantz okertzeko, zerurantz igotzeko. Telegrafo posteek, batak bestearen atzetik, ematen zizkieten kolpe dirdiratzuak gora bera. Baina seiak batera, alaitasun patetikoko erortze garaile batean, leihoaren goiko aldera iristiko puntu-puntuan zeudenean, kolpe bereziki anker batek beheratu egiten zituen. Hasieran bezain behean, eta dena berriro hasi behar zuten derrigor. Horrelako bidaietan, trenak bere abiadura ibilera dotore bihurtzen zuenean, eta etxeetako fatxadak eta dendetako kartelak ia-ia ikutzen zituenean, Alemaniako herri handiren batetik igarotzen ginenean, zirrara bikoitza sentitu oinuen, bukaerako geltokiek ezin zutena sortu. Hiri bat ikusten nuen konpartimentuan sartzen, bere jostailu tranbiekin, eskiekin eta adreiluzko hormekin. Ispiluekin hasten zen harremanetan, eta korridoreko aldeko leihoak ertzetaraino betetzen zituen. Trenaren eta hiriaren arteko kontaktu informal hori zen ukitzen ninduen gauzetako bat. Bestea zen oinezkoren baten lekuan jartzea, eta imaginatzen nuen ura ni nengokeen bezain unkituta egongo zela, bagoi luze, erromantiko, gaztaina kolorekoak ikustean. Saguzarraren hegalak bezain beltzak ziren atarien arteko gortinekin, eta metalesko letrak kobre koloreko distirak eginez, eguzki beheratuan. Kale arrunt bat zeharkatzen duen burdina zubi bat presa barik gurutzatu, eta gero, leiho guztiak papatean zutan, azken etxe blokean jira eginez. Amalgama optiko horiek trabak sortzen zituzten. Leiho zabaleko jatetxe bagoia, korridore urdin kulunkarien segida baten ondorengo babes freskotzat hartzen zen hasieran. Begien aurrean, ur mineralaren botila garbiak, mitra itxuran tolestutako espain zapiak, eta txokolate tableta faltzuak, bilgarrietan, kalie, kola eta halako markak, baina barruan egurra baino ez zegoen. Baina jatordua zoritxarreko azken platereran zijoala, trena, albo-alboka zijoa zen zerbitzariak eta guzti, paisaian ausardiaz sororatzeko unean harrapatzen nuen behin eta berriro, eta paisaiak berak mugimendu sistema konplexua jasaten zuen. Eguneko iretargia nire plateraren abiada berean temati, belardi urrunak abaniko baten modura irekitzen. Gertuko zuaitzak txinbo ikusezinen gainean trenbideran zigotzen. Trenbide paralelo bat ustekabean anastomosis suizidatzen. Belar niktitanteen muño bat gorantz, gorantz, gorantz. Harik eta abiaduran ahaztuen lekuko txikia, bere omelette confiture de fresen anoa errebesatzera behartuta egon arte. Gauez izaten zen, ordea, konpainiak bere izenaren magia betetzeko adinakoa zela erakusten zuenean. Compagnie Internationale de Wagons Lys et de Grand Express Européen. Anaiaren literaren azpikoetik, lo ote zegoen anaia? Han altzegoen. Gure konpartimentuan erdilunetan behatzen dituen gauzak, gauzen zatiak eta gerizak, eta gerizen atalak isila mugitzen inora heldu barik. Zurak kraska eta karranka egiten zuen, leun. Komunera zeraman atetik gertu, modu erritmikoan kulunkatzen ziren kako batetik zintzilikatutako janski ilun bat, eta gorago, kriseilu kuskubiko urdinaren borla. Zaila zen lotzea hurbilketa zalantzati haiek, isiltasun itzura, eta kanpoko gaueko harrapala da. Zeina banekien, azkar batean zijoala, txinpartekin zerroak eginez, irakurtezin. Loak hartzen induen tren gidariarekin identifikatzeko ekintza soilaren bidez.
ongizate loarazle baten sentsazioak zainak inbaditzen zizkidan dena ondo antolatuta neukanean. Ardurari gabeko bidaiariak, euren geletan, ni ematen ari nintzaien ibilaldiaz gozatzen. Erretzen, konplizitate irribarreak trukatzen, burua makurtzen, lokukuak egiten. Zerbitzariak eta sukaldariak eta tren zaindariak, non baiten jarri behar nituen, jantoki bagoian parranda egiten. Eta ni, kedartuta eta begiak zuloetatik kanpo, makinaren kabinatik trenbide gero eta estuagoari begiratzen, distantzia beltzeko errubi edo esmeralda koloreko puntuari begiratzen. Eta orduan, lo nengoela, beste gauza bat ikusten nuen, guztiz desberdina. Kristalesko puxtarri bat piano luze baten azpian biraka. Edo jostailuzko tren bat, alboz erorita, gurpilak oraindik kementzu bueltaka. Trenaren abiadura aldaketa batek noizean behin eten egiten zuen nire loaren joera. Argi geldoak hurbiletik neuzkan zelatan. Hoietako bakoitzak, pasatzean, arrakala bera aztertzen zuen. Eta gero, konpas argitsu batek itzalak neurtzen zituen. Tarte baten ondoren, trena Westinghouse erako zizpuru luze batekin geratu zen. Zeozer jauzi zen goitik, anaiaren betaurrekoak hurrengo egunean frogatu nuenez. Zoragarria eta zirraragarria zen norbere ohearen oinaldera joatea, burusi batzuk narraz eramanez, leiho saretaren segurtagailua kontu handiz askatzeko, ura erdizka baino ezin baitzen igo, goiko literaren ertzean trabatuta geratzen zen eta. Jupiter inguruko ilargien moduan, gaueko tximeleta kolorgeak farola bakarti baten biran zebiltzan. Eserleku baten gainean, egunkari zatitu bat astintzen zen. Trenean nonbaiten ahots motelduak entzuten ziren, norbaiten estul erraza. Ez zegoen ezer bereziki interesgarririk aurrean neukan geltokiko nasaren zatian, eta, hala ere, ezin nintzen handik aldendu bere kabuz aldegin zuen arte. Hurrengo goizean, zelai eseek eta zanga baten erradioan lerrokatutako sahatz desitxuratuek edo urruneko makalen hilara batek, ez neitxurako laino zerrenda horizontal batek zeharkatuta, esaten zizuten trena zuzian zijoala Belgikan barrena. Parisera arratsaldeko 4:00 heltzen zen, eta gau bakarreko egonaldia besterik ez egin arren, beti izaten nuen gauzaren bat erosteko hastia. Adibidez, letoizko Tour Eiffel txikia, zilar kolorez baldar margotuta. Hurrengo eguneko eguerdian, Südexpressera igo aurretik. Hark, Madrilerako bidean, gaueko 10:00 inguruan uzten gintuen, Miarritzeko La Negrez geltokian, Espainiako mugatik kilometro gutxira. B. Miarritzek bere esentzia gordetzen zuen garai hartan. Hautsez estalitako saziarteek eta Tegan Zavandre belar txarrez inbaditutakoek gure landetxera zeraman bidearen ertzak betetzen zituzten.
Carlton hotela eraikitzen ari ziren artean. 36 urte inguru igaro beharko ziren, Samuel McCloskey, brigada generalak, Hotel du Paleko errege suitean ostatu hartu baino lehen. Hotel hori, antzinako jauregi baten lursailean dago, non, diotenez, 60ko hamarkadan, medium ikaragarri bizkorura, Daniel Home, ustekabean narrapatu zuten, oin biluziarekin Eugenia Enperatrizaren aurpegi atsegin eta fidakorra aukitzen ari zela, mamu baten esku baten tankeran. Kasinotik gertuko pasealekuan, emakumezko lore saltzaile edadetu batek, bekainak ikatz ziriz tindatuta eta irribarre pintatu batekin, trebezia sartu zuen krabelin baten konkor mardula oinezko baten boto izuluan. Eta oinezkoaren ezkerreko masailak, plegadura dotoreak nabarmendu zituen, saieska begiratu zionean, lorearen txertaketa pinpirinari. Plajaren atzeko lerroan zehar, areatzan olgetan zebiltzan ume lastoka peladunen gurasoak zeuden, hondartzako eserleku eta aulki batzuetan. Ni belauniko nengoen, aurkitutako orrazi bati lupa batekin zu emateko aleginetan. Gizonek praka zuriak erakusten zituzten arro, zeintzuk garbiketan, urak modu xelebrean laburtu zituela emango bailuke gaurko begietara. Emakumezkoek denboraldi hartan, jazten zituzten jaka harinak zetaz forratutako papar hegalekin, kapela luzeak eta hegal zabaldunak, belo zuri itxi brodatuak, marinera parpailadunak, parpailak eskumuturretan, parpailak itzalkinetan, itsasaizeak gazito egiten zituen Espainiak. Galdutako mitxeleta urre eta laranja koloreko batek ziztu bizian gurutzatu zuen plaj pilpiragarria. Mugimendu eta soinu gehiago zetozen kaleko saltzaileen gandik. Aldarrika eskainiz kakautak, azukrezko violetak, bere biziko berde koloreko pistatxosko izoskia, kaxu pastillak eta bidoi gorri batetik ateratzen ziren gauza lehor, arearen antzeko, gailetaren itxurako baten zati handi eta konbexuak. Gerora inongo gainjartzerik lainotu ez duen klartasunarekin, gaileta saltzaile hura ikusten dut, irin ondar sakonean oinak sartzen, bizkar makurtuan bidoi astuna zeramala. Deitzen ziotenean, sorbaldatik jaizten zuen, uhalari bira bat emanez, kolpe batekin uzten zuen ondarrean, pisako dorrearen jarreran, eta zenbakiak zeuzkan iparrorratzaren antzeko mekanismo bat manipulatzen zuen bidoiaren estalkian. Geziak kirrinka eta burrumba egiten zuen jirabiran. Soriak erabakitzen omen zuen, sos baten truke ematen zuen gailetaren tamaina. Zenbat eta handiagoa, atsekabe handiagoa hartzen nuen beragatik. Baino hartzeko prozesua, hondartzako beste leku batean izaten zen. Bertan zeuden bainulari profesionalak, euskaldun gihartzuak baino jantzi beltzekin, emakumezkoei eta umei uinen ikarez gozatzen laguntzeko. Hoietako bainoek batek, hurbiltzen ari zen olatu bati bizkarra emanez kokatzen zintuen, eta esku ematen zizun ur berde, apartzaren masa birakari eta geroz eta handiagoa, bortizki eta atzetik erortzen zenean zure gainera, neurrigabeko sartako batekin, ahoz gora, eroraraziz. Hoietako dozena bat txilinbueltaren ondoren, bainoegak, itxotxakur bat bezain distiratzu, bere ardurapekoa arnaz eztuka, dardarka eta sudur bustiaren mintzoarekin, lehorrera eramaten zuen, itsasbazter laura, nun emakume zahar, kokotza ilesuriz bete, ahaztezin batek, soka batetik zintzilik zeuden bainu batetatik bat aukeratzen zuen berehala. Aldagela txiki baten segurtasunean,
Beste enplegatu batek laguntzen zizun bainu jantzi busti-bustia eta areak astundutakoa kentzen. Bainu jantzia, plaust, erortzen zen oholen gainean, eta gorputza oraindik dardaraka, oinak ateratzen zenituen eta bere marra urdinska lausoak zapaltzen zenituen. Laguntzaileak, zimur alaitzudun lepoker batek, irakiten zegoen ura ekartzen zuen konketa batean, eta bertan sartzen zenituen oinak. Harengandik ikasi nuen, eta ordutik ona, nire oroimeneko kristalesko zelula batean gorde izan dut, euskaraz, butterfly, miserikoletea dela. Edo hala iruditu zitzaidan behintzat. Hiztegietan aurkitu ditudan 7 hitzetatik, mitxeletea da gehien hurbiltzen zaiona. Hiru. Plajaren zatirik ilun eta ezenean, itsasberan gazteluak egiteko basarik onena eskaintzen zuen hartan, Colette izeneko neskatila frantses baten ondoan suertatu nintzen egun batean, zuloak egiten. 10 urte egingo zituen azaroan, 10 bete nituen nik apirilean. Gure arreta muskuilo oskol morearen zati koskadun batera joan zen. Zeina bere behatz luzedun oin estuaren sola biluziarekin zapaldu baitzuen. Ez, nien nintzen ingelesa. Aurpegiera ezurtzua estaltzen zuten gehiegizko orestekin zipristinduta zeudela ziruditen bere begi berdekarek. Gaur egun, kiroletako arropa dituko genukeena zeraman. Hau da, jertze urdina, maukak gorantz bilduta eta puntuzko praka labur urdinak. Hasieran, mutila zela pentsatu nuen, eta gero zalantzatzu geratu nintzen. Ikusi nituenean bere eskumutur meheko apaingarria eta Marine Eltxanoaren azpitik zintzilik ageri ziren gaztaina koloreko kiribilak. Txorien txorrotxio harinen zartadetan hitz egiten zuen. Etxeko irakaslearen ingelesa eta Pariseko frantsesa nahastuz. Urte bi lehenago, plage berean, asko maite izan nuen, Serbiako mediku baten alaba txiki maitagarri eta beltzarandua. Baina, Colette ezagutu nuenean, berehala jakin nuen, ura benetakoa zela. Miarritzeko nire noizean bengo beste jolas lagun guztiak baino askoz harrigarriagoa zen niretzat Colette. Ez dakit zelan heldu zitzaidan irudipena, ni baino zorigaiztokoagoa zela, ez zutela askorik maite. Besaurre delikatu eta leunean zeukan beltzune batek susmo beldurgarriak sortu zizkidan. Amak bezain zakar egiten du txitximurka, esan nuen karramarro bati buruz. Gurasoengandik salbatzeko zenbait plan garatu nituen. Haiek, de bourgeois de Paris baitziren. Horrela entzun nion norbaiti, erdeinuzko keinu txiki batez, nire amari esaten. Mespretxua nirerara interpretatu nuen, banekielako pertsona haiek euren limusina urdin eta horian etorri zirela Parisetik. Sasoi hartan, modan zegoen abentura,
baina Kolet eta bere txakurra eta irakaslea, bidaiarien tren arrunt batean bidali zituztela modu xumean. Txakurra Fox Terrier emea zen, txirinak zeramatzan lepokoan eta etengabe astintzen zuen ipurditxoa. Euforiaz gainezka, urgazia edaten zuen Koleten baldetxotik. Gogoratzen ditut balde hartan margotutako belaontzia, arratz bera eta itsasargia, baina ezin dut txakurraren izena gogoratu. Eta horrek, nahigabetu egiten nau. Miarritzen egon ginen hilabete bietan, Koletengatik sentitzen nuen pasioak, tximeletengatik sentitzen nuen pasioa gainditu zuen. Nire gurasoek ez zeukaten bere gurasoak ezagutzeko gogorik, beraz, hondartzan baino ez nuen ikusten. Baina buruan neukan beti. Negarrez egon zela nabaritzen banuen, neure begietara malkoak ekartzen zituen itxaropenik gabeko larritasun olatu bat sentitzen nuen. Ezin dituen bere idun delikatuan koskadak kusten zizkioten eltxoak hil, baina berarekin lotzagabe portatu zen mutil ilegorri batekin ukabilka borrokan ezakeen, eta egin nuen. Neuk irabazi nuen. Gozoki eskukada abegikorrak ematen zizkidan. Egun batean, itsasizar bati begira makurtuta geunden, eta Koleten kiribilek kilikiliak egiten zizkidaten belarrian. Bapatean, nire ganantz giratu, eta masailan eman zidan musu. Sentitu nuen zirrara, hain izan zen handia, non esatea bururatu zitzaidan gauza bakarra izan zen. Sorgintxo alakoa. Urrezko txanpon bat neukan, eta hori gure iesaldia ordaintzeko nahikoa izango zela uste nuen. Nora eraman nahi nuen, Kolet? Espainiara? Ameriketara? Pauetik aratagoko mendietara? Laba! Laba! Don la montagne! Carmen operan kantatzen entzunda neukan moduan. Gau bitxi batean, iratzarritan nengoen, ozeanoaren danbada isil errepikaria entzuten eta gure iesa prestatzen. Bazirudien, ozeanoa igo eta itxu-itxuan ari zela iluntasunean, eta gero, muturrez aurrera erortzen zela, astun. Gure benetako iesaldiaz, gutxi konta dezaket. Nire oroimenak, Koleten irudi iragankor bat gordetzen du, abarketak janzten, esaneko, haizeak astintzen zuen denda baten eskutuan. Nik, tximeleta sare tolesgarri bat paperezko poltza marroi batean sartzen nuen bitartean. Urrengo irudia, jasarpena saiesteko gure alegina da, kasinotik hurbil zegoen zinema ilun baino ilunago batean sartuta. Zeina, noski, gure jarritako mugetatik kanpo baitzegoen. Han eseri ginen, eskuak lotuta txakurraren gainetik. Zeinak, lantzean behin, dilindalan egiten zuen goxoki. Eta Donostiako zezenketa zakar, zirimitzu baina oso zirraragarri bat, proiektatu ziguten. Nire azken irudian, neo agertzen naiz. Irakasleak, pasealekutik nindera mala. Bere zango luzeak, nolabaiteko mehatxuzko kemenarekin mugitzen dira, eta masaile zurreko seriotasunez betetako muskuluak, asaltenkatuaren azpian bihurritzen ikus ditzaket. Nire anaia betaurreko duna,
9 urtekoa, irakasleak beste eskutik daramana, zapasaltoka aurreratzen da behin eta berriro, jakin min izutuarekin niri begiratzeko. Ontz txiki baten moduan. Joan baino lehen, miarritzen erositako oroigarri utzalen artean, nire gogokoena etzen harri beltzezko zezen txikia, edo itsasoko maskor soinuduna. Espada, orain, ia simbolikoa dirudien gauza bat. Itsas aparrezko luma euskarri bat, apaingarri modura, kristalesko behatxulo txiki bat zeukana. Begietako batera asko hurbildu eta bestea ondo itxi behar zen, eta betileen isla biztatik galtzen zenuenean, barruan badiaren eta itsasargi batean bukatzen zen labarren lerroaren ikuspegi fotografiko liluragarria ikusitekeen. Eta orain, gauza zoragarri bat gertatuko da. Luma euskarri ura eta bere zulotxoko mikrokosmosa berregitearen prozesuak azken esfortzua egiteko adorea ematen dio nire oroimenari. Berriro egin dut Coleten txakurraren izena gogoratzeko alegina, eta bai horixe. Urrutiko hondartza haietatik, iraganeko arratsaldeetako area satinatuen gainetik, non oinatz bakoitza arrastiriko urarekin betetzen baita astiro, han dator, ozen eta dardaratzu. Flos. Colette Parisen zegoen, egun batez bertan geratu ginenean, etxerako bidean aurrera egin aurretik. Eta han, parke arre batean eta zeru urdin hotz baten azpian ikusi nuen, gure zaintzaileen arteko adostasunari esker uste dut, azkenekoz. Zirrindola bat eta ura erabiltzeko makil labur bat zeramatzan, eta bere inguruko gauza guztiak ziren oso egokiak eta dotoreak. Udagoieneko paristar, tenue de ville pour fillette, usadioan. Agur opari bat hartu zion irakasleari, eta nire anaiaren eskuan sartu zuen. Almendra garrapinatuen kaxa bat, niretzat bakarrik zena, banekien. Eta, istantean, joan egin zen. Bere zirrindola dirdaitzua eguzkitik eta itzaletik kolpetxoka eramanez. Nigandik hurbil zegoen eta osto hilek itota zeukaten iturri bati, bueltaka eta bueltaka. Ostoak, bere oinetakoen eta eskuzorroen larruarekin nahazten dira. Eta bazegoen, gogoratzen dut, bere arropetako xehetasunen bat, agian bere txano eskoziarraren xingola bat, edo galtzerdietako marrazkia. Une hartan, kristalesko kanika bateko ostadar itxurako espiral bat gogora ekarri zidana. Badirudi, oraindik nagoela, iridizentzia kiribil hori eskuan daukadala. Zehazki non jarri ez dakidala. Berak, zirrindolarekin alde egiten duen bitartean. Korrika, eta nire inguruan are harinago bueltaka. Eta azkenean, disolbatu egiten da, ustai baxuko itxiturako arku korapilatuek, hartxintxarrezko bidean proiektatutako itzal makarren artean.
Entzun duzu Lehen maitasuna. Egilea Vladimir Nabokov. Itzultzailea eta sarreraren egilea Jasone Larrinaga. Irakurlea Ana Morales. Xerezaderen artxiboko beste atal bat entzun duzu. Gure doinua da Charleston Behind the Attic Door, Dance of the Wind taldearena. Besterik adierazi ezean, gure musikak jamendo.cometik hartuak dira, eta soinu efektuak berriz freesound.cometik ateratakoak. Podcast hau egiten dugu Jasone Larrinagak eta Ana Moralesek Bilbo Hiria Irratiko estudioan. Gure audioak online entzuteko edo eskuratzeko eta podcastaren harpidedun egiteko, bilagaitzazu iTunesen edo joan gure blogera irubebikoitz.blogak.com/IXAALP. Irriketan gaude zure iritzia jakiteko eta zure gurariak betetzeko. Beraz, gure blogera zoazenean, ez ahaztu iruzkina ustea eta irakurgai proposamenak egitea. Eskerrik asko gurera hurbiltzeagatik. Gustora egon bazara, etorri hurrengo batean berriz ere, Xerezaderen artxiboa literatur podcastera. Laster arte!